Hasieratik genekien baita ere, eta zurok ere badakizue, ba, komunikabidetan genero ikuspegia txertatzea ez dala gaubetik egunera lortzen den zerbait. Hemen ez daukagu, inork ez dauka makila magikorik gauzak egun batetik bestera aldatzeko, urteekin ikasi dugu prozesuak behar direla ia denetarako, eta benetako eraldaketak lortu gure badugu zen gehiago, eta elkarlanean oinarritutako eta denboran iraungo duten prozesuak behar direla. Eta bidean, argi izan dugun beste gauza bat ere izan da, egin beharreko ekintza guztiekin pedagogia egin behar genuela. Hau da, pedagogia egiteko erabili behar genituela egindako ikerketak, baina baita ere begiraren barruan egindako ekintza guztiak.